Kaixo guztioi, gaurko bideo honetan zoria eta probabilitate buruzko bigarren problema ebatziko dugu. Ikusiko duzu moduan problema berezia, oso oso interesgarria, eta ezusteko emaitza ematen duen horietakoa. Hauxe da enuntziatua, gaixotasun bat izateko probabilitatea 0,0 bat da. Diagnosi egiteko prozedura berri bat, test berri bat dago, eta zera dakigu? Gaixorik dagoen pertsona bati testa aplikatzen bazaio, positibo emango duela 0,85 probabilitateaz eta negatibo 0,05 probabilitatearekin. Gaixorik ez badago, aldiz, positibo emango du 0,05 probabilitateaz eta negatiboa 0,85. Orduan, pentsatu pertsona bat zoriz aukeratzen dela, testa egiten zaio eta positibo ematen du. Orduan zera nahi du jakin? Zein da benetan gaixorik egoteko probabilitatea? Hau da, positibo ematen baldin badu test horretan, gaixorik egoteko probabilitatea oso handia da edo ez da ina handia. Ez? Gainera hori esaten digute, emaitza ikusita oso larrituta egoteko arrazoiri bat dago. Sarri askotan pentsatzen dugu, ba, 0,85 probabilitateaz gaixorik egongo dela, baina kontuan izan, gaixorik dagoen pertsona bati testa egiten diote eta orduan positibo ematen duela 0,85 probabilitateaz, baina hemen baldintza da gaixorik egotea. Orduan gaixorik egonda positibo ematea. Ez, nik uste dute, oso desberdina dela eta gu nahi duguna jakin da, ez, positibo eman duela jakin da, zein da benetan gaixorik egote, egotearen probabilitatea. Bueno, hortarako, lehenengo, bueno, izendatuko ditugu gertaerak eta gero zuhaiz diagrama batez ebatziko dugu. G izango gaixorik egotea, gaixorik ez egotea, G barra batekin ez G, nahi baduzue, eta bakoitzaren probabilitatea ezaguna dira, test positibo plus, test negatibo minus, eta baldintzatuak, probabilitate baldintzatuak, gaixorik egonda positibo emateko probabilitatea, eta gaixorik egonda negatibo emateko probabilitatea. Bestetik, gaixorik ez badago positibo ematen probabilitatea eta gaixorik ez badago negatibo emateko probabilitatea. Orduan, zoriz aukeratuko pertsona batek positibo eman du, zein da benetan gaixorik egoteko probabilitatea? Zuhaitz diagramaren bidez, hasiko gara lehenengo gaixorik egon, gaixorik ez egon. Bakoitzaren probabilitatea fletxaren gainean jarriko dugu, adarretan, oin jarraituko dugu. Adar honetan, badakigu pertsona hori gaixorik dagoela, eta jakinda gaixorik dagoela testa egiten bazaio, ezaguna da, positibo emango duela 0,85 probabilitateaz, eta negatiboa emateko probabilitatea 0,05. Era berean, gaixorik ez badago, positibo emango du 0,05, probabilitate txikia, noski, eta normalena da, gaixorik ez badago negatibo ematea, kasu, laurogeita hamabost kasutan ehundik, 0,85 probabilitateaz. Adarren bukaeran, ebaketen probabilitatea, ozen, bi gertaeren probabilitatea, gaixorik eta positiboa. Beraz, gaixorik eta positibo ematea, jeren gaixorik egotaren probabilitatea, bider jakinda gaixorik dagoela positibo, testean positibo emateko probabilitate eta probabilitate hori da, justo, bi adarrauen biderkadura. Era berean, beste hirura kalkulatuko ditugu, gaixorik eta negatiboa, ez gaixorik eta positiboa, eta ez gaixorik eta negatiboak adarretako probabilitatea biderkatuz. Eta horrek uste, bukaeran guztiak. Badago forma jakiteko akatzi dagoen ala ez, eta, bueno, ba, lau guzti, bukaerako lau hauen batuketa bat izan behar da. Konprobatu dezakezu, lauren batuketa bat da. Horen zer egingo dugu, bueno, ba, lehenengo kalkulatugu positibo ematearen probabilitatea. Bi forma daude positibo emateko, zuhaitzen begiratu, da, gaixorik egonda eta positibo eman, eta gaixorik egan gabe, positibo eman. Orduan bi hauen batuketa, markatuko ditugu biak, bi hauen batuketa izango da positibo ematearen probabilitatea. Hau da, gaixorik eta positibo eman, gehi probabilitatea gaixorik ezagun eta positibo eman. Orduan hori gertatuko da 0,0 probabilitateaz. Ondoren kalkulatuko eskatzen digutena. Jakinda pertsona horre positibo eman duela, baldintza, testean, benetan zein da gaixorik egotearen probabilitatea? Bueno, dakizuen moduan da, ebaketaren probabilitatea, zati baldintzaren probabilitatea. Ebaketaren probabilitatea gaixorik eta positibo hemen daukozue,
da gaizorik egotaren probabilitatea, bider gaizori dagoela jakinda testean positibo ematearen probabilitatea honen lekuan ipiniko genuke, eta hori justo entzuzen da Bayesen teorema. Kaso honetan zuzenean, izangoa totalean bi hauen batuketa, ez, positibo emateko, eta bat dator, hau, 0,05 dator, justo, benetan gaizori dagoen pertsonetatik, beraz, eskaturiko probabilitatea nahita ez izan behar da 0,05 bi hauen batuketa 0,049 lehen kalkulatutakoa. Eta ikusten duzu moduen probabilitate txikia da, ez da ustez bezain handia. 116,10. Beraz oso larri egoteko arrazoirik ez dago. Orduan, ze komeni da lako kasuetan, ba, bigarren test bat egitea, beste laborategi batean, eta bigarren honetan positibo emango balu, gaizorik egoteko probabilitatea nabarmen handitzen da, oso handi izango litzateke. Konprobatu dezakezue. Beste erabaten ebatziko dugu, ejemplo adibide baterako. Demaguni hiri batean, 10.000 biztanleko hiri bat, orduan, osasuntzu daude 189, beraz, 9.900 pertsona osasuntzu, eta gaizorik 101 gaizorik. Testa egiten zaie, eta osasuntzu daudenen 185, beraz, 9.105 pertsonek negatibo emango dute testean, baina gaizorik egonga, benetan gaizorik egonga be, test positibo emango dute 185 eta pertsona eta asko dira. Orduan, hauek izango liateke, esaten zaie, positibo faltzuak. Beste aldetik, gaizoen artean, testa egin ondoren, 105, bost pertsonek negatibo emango dute, orduan negatibo faltzu izango litzateke, eta benetan, konfirmatuta, 95ek emango dute test positiboa. Orduan, bukaeran ze ikusten duzu, positiboa mandutenen kopurua bi hauen batuketa izango litzateke. Ez? 580 pertsona denera test positibo eman dute, baina 185 ez daude benetan gaizorik osasuntzu. Eta bakarrik 85 daude gaizorik. Orduan, positibo eman testean, bukaerako bi positibo eman, eta gaizorik egotaren probabilitatea izango da, denera test positiboak, zenbat izan dira, zenbat dira, benetan gaizo dauzena, 85. Orduan, proporzio hori, 85/580, hau da 0,16, lehen lorturiko probabilitate bera, ikusten duzun moduan, probabilitate txikia. Beraz, oso larrituta egoteko arrazorik ez dago, eta komentzen zaio bigarren test bat egitea, ea positibo negatibo ematen duen. Bueno, ba, hausia izan da gorkoz, gero arte, eta ondo izan. Eskerrik asko guztioi.